Bueno, hau hirugarren gaiko bosgarren problema da, indarren ingurukoak. Indarren problemak oso antzekoak dira denak. Elementu bat mugitu nahi izaten dugu, eta marruskadore batek guk egindako indarra frenatzen du. Azelera jakin behar da, edo marruskadoren koefizientea. Kasu honetan, 40 kilogramoko masa duen altzairu bat daukagu, geldi. Eta guk 324 newtoneko indar bat egiten diogu. Marruskadore indarra ematen digute, 212koa. Orduan horrek frenatzen duen indarra da. Kalkulatu behar dugu azelerazioa. Irudia holako zerbait izango litzateke. Bai, jakin behar dugu F result hori zenbat den izango dela guk egindako indarra ken marruskadura indarrak eragiten diona. Datuak masa dagoeneko kilogramotan daukagu, beraz ez dugu aldaketarik egin behar, eta bi indarrak guk egindakoa eta FR marruskadura indarra dena. Orduan, indarra resultatea zein da? Guk egindakoa ken FR marruskadurarena. Beraz, gelditzen zaigu, 112 newtoneko indarra aplikatzen diogula altzariari. Horrekin, azelerazioa ezagutu behar dugu. Azelerazioa kalkulatzeko, Newtonen legeak aplikatuz formula hau daukagu, guk indarra F resultante ezagutzen dugu, eta baita masa ere. Beraz, azelerazioa kalkulatu beharko dugu, eta 2,8 metro segundo berbiko azelerazioa lortzen duela ateratzen zaigu. Problema hau aurrekoaren antzekoa da, baina galderak zatika egiten dizkigute. Oraingoan mugitu beharreko gorputzak 20 kilogramako masa du. Eta pausoka. Eskemaian lehenbizi. Aurrekoaren berdina da. Galderari dagokionez. Pisua, fizikan, ez da realitatean guk neurtzen duguna bezalakoa. Da, guk orain arte pisua ulertzen duguna, masa da. Eta pisua kalkulatzeko, bider 9,8 edo 9,81, gravitatearen azelerazioarekin biderkatu da. Orduan, lehenengo galderari erantzuteko, masa, 20 kilogramo, bider 9,81 egin behar da. Orduan, ze pisu dauka gorputzak? 186,2 newton. Normala, balioa berdina da, baina pisua lurrerantz dijoa eta normala gorantz. Marruskadurari dagokionez, koefizientea 0,3koa denez, biderkatu behar da marruskadura koefizientea normalarekin. Beraz, marruskadura indarra, 186,2 bider 0,3, 48,96 ateratzen da. Hau izango da, guk egindako indarra frenatzen duen indarra. Indar totala kalkulatu behar da, hurrengo puntuan azelerazioa kalkulatzeko. Orduan, guk egindako indarra 500 newton. Marruskadurak 48,86 newtoneko indarraz frenatzen gaitu. Beraz, indarre resultantea 241,4 newtonekoa da. Indarra hau da azelerazioa kalkulatzeko erabili behar duguna. Formula masa bider azelerazioa indarra izango litzateke, guk indarra resultantea ezagutzen dugu, baita masa ere azelerazioa kalkulatu behar dugu. Orduan, pasu beharko dugu masa ezkerraldera zatitzen, azelerazioa kalkulatzeko. Beraz, indarra resultantea. Oraingoan ere, aurrekoetan bezala, pieza bat dugu mugitu behar duguna plano horizontalean. Oraingoan gramotan dago. Eskema aurrekoetan bezala. Guk alde batetik bultzatzen diogu, marruskadura indarrak kontrako norabidean frenatzen du, eta indarre resultantea bilatu beharko genuke azelerazioa ezagutzeko. Pisua eta normala ere kalkulatu behar ditugu. Pisuari dagokionez, kontuan eduki behar dugu, oraingoan datuak gramotan eman dizkigutela eta kilogramotara pasa behar dugula. 2000 gramo, 200 kilogramo. Pisua kalkulatzeko, gravitatearen azelerazioarekin biderkatu beharko genuke. Beraz,
bider 9,8. Azken finean, pieza honen pixua 19,6 newton dira. Normala, balioz berdina da, baina kontrako norabidean adierazita dago eskema, gorantz. Marruskadura indarra, marruskadura koefizientea 0,3 izanik, normalarekin biderkatu behar dugu. 0,3, marruskadura koefizientea bider 19,6, normalaren indarra, 5,88 gelditzen da marruskadura indarra, FR hori. Indar totala kalkulatzeko, kenketa egin behar dugu. Guk egiten dugun indarra, 500 newtonekoa da, ken 5,88 egin behar dugu. Emaitza, 4,84,2 newton indar erresultantea. Honekin azelerazioa kalkulatu beharko genuke, aurreko adibidetan bezala, eta 247,06 metro segundo karratuko azelerazioa lortuko du pieza honek indar horrekin bultzatuta eta marruskadurak 0,3ko koefizientea balin badauka.